Egun batzuk baino ez dira pasa estatuko epaile dekanoek aho batez hipoteka legea aldatzea eskatu zutela. Rajoy gobernuak onartutako dekretua jakinda argi dute. Los supuestos en los que se va a aplicar, pues lamentablemente no van a ser muchos, son excepcionales. Ez da nahikoa dio Edmundo Rodríguez epaileak. Orokorra, hipoteka ordaindu ezin duten guztiei eragin beharko liekeela uste dute. Epaiei beraiei ere, ez die kaltetuei laguntzeko tresna berririk ematen dekretuak. Porque ha habido anuncios de entidades bancarias que dicen que no van a ejecutar y por lo tanto... Desjabetze prozesuen ardura bankuek izaten jarraitzen dutela dio. La consideramos absolutamente insuficiente. Kaltetuen aldeko sendia plataformakoa da Rosa de la Fuente. Dekretua motza baino injustua dela uste du eta desjabetze prozesu guztiak etetea exigitzen du. Proponemos la moratoria de 5 años para todas las familias sin distinción. Moratoria 5 urtekoa izan dadila, zorra etxearen truke kitatzeko aukera, hartu beharreko neurrien dekalogoa idatzi du elkarteak. Lo ha generado la banca, la especulación, la usura bancaria. Behin eta berriro diote, eurek ez direla errudunak.